bat, bueno, ez da objektu bat, da leku bat esan dezagun. Bueno, eta behin banatzaileekin eta errepidean gabiltzan lagunekin ari gara hizketan, eta gure bozina jotzaile ofiziala agurtu behar dugu, Xanti, eguer dios! Ea bozina hori, entzun ezan Euskal Herriak! Noiz aldatu behar diozu, zure furgonetari 600-aren bozina hori? Bai, horiek ere bontzira, horiek agian Manu eta Ainararen garaikoak dira, horiek beste belaunaldi batekoak. Ai, Gorka, gure gaztea. Adinaren kontua bere. Ai. Xanti, zer modu zabiltza zara pasatzen 40 aldi hau? Espezial? Nola espezial? Normal. Normal? Bai. Ez zara bestela etxetik ateratzen? Bai, etxetik ateratzen. Zer duzu terrenoa etxe inguruan? Bueno, Gorka, entzela gehiago gongo dirata. Bai? Terreno asko ez, baina bueno, bintzak kanpoak eta aire freskoa zehazteko eta Baina etxetik alare asko urrutik gatu, itxian bertan. Ze sortea, Xanti. Bueno, Xanti, ezaiguzu zein da zure ustez ezkutatu dugun hitza? Atal, ez atal. Azal, ez? Edotari eskumina lankidia da. Begira. Zer duzu, pikea elkarren artean ean hortik egiago asmatu du? Hori da, a ver. Ya jatzen aleno, Muxu bat, Xanti, eskerrik asko! Ega, ondo pasadena eta animo. Ondo segi, hori da animo. Agur. Maxus, egunon! Zer moduz, Maxus? Bai, Bestiei bide, bai. Hori. Besteak dira Manu eta Ainara, ezta? Hori da, eskerrik asko, Maia. Eta telefono hartzen dunak, eta hori da. Mikel Aldama, gaur zen Hori da, laguntzaile Mikel Mikel Xabi Iraola. Hori da, Xabi Iraola, betxe dugu Mikel Aldama eta Xabi Iraola. Txalo bero bat beraientzat. Hori da. Txalo bero bat, Hemen ere egin beharko genuke, 8etan egiten dugun bezalaxe. Gure teknikariak merezi dute pena eta gehiago. Zentzako ere bai. Hori da, gure teknikoentzat ere bai. Maxus, zein da zure ustez ezkutatu dugun hitza? Ekipo? Ez, ekipo ere. Vale, Tipo desberdinetan, ez da? Bueno, Maxus, aio, Maxus. Agur. Nik uste Unairen esaldi entzun behar dugula berriro. Venga, berriz ere, entzun dezagun da. Bai, Unai Urreagaren esaldia? Ematean erronka badelako, lehiaketa badelako, sariak ere badirelako, eta esango dugu berdinetan banatuta daudela. Erronka bat da, esan du, Bai. Eta zerbait ezberdinetan banatuta daude. Listo, nahiko esan duzu. Maite, egunon! Nondik atxe egiten diguzu? Maite, handia, hombre, Maite, zer modu? Ondo. Bai, zer modu? Bai. Bueno, eta azken lagun agurtu behar dugu, Koldo, egunon?
osoan zehar, ea maitasuna nola bizi duzuen koronavirusaren garai honetan, eta entzungo ditugu pare bat korte, bale? Ondo iritsi zaizue, bega. Kaixo, egunon. Gure kasua divertigarria da, oso. 15 hilabeteko tximu txikia, 2 hanken gainen ibiltzen da, 28 urteko astua, eta txakur batekin bizi naiz. Así que beraz gure etxea zirku bilakatua. Malabarista artista bilakatu behar. Egon nahi zan. Jendeak irudimena badu, irudimena handia eta rimak egiteko abilezia ere bai. Aupa ekipo egunon, nire kasuan, nire bikote eta biok oso berdinekoak garenez, ekartzen gera nire garajean. Delinkuenteak bagina bezala. Hori ezin da egin, hori ezin da egin, ezin da egin, eta seri bari gara, ezin da etxebizitzetako leku komunetara, eskaileretara, garajeetara, eta horrelakoetara joan, ez baldin bada, etxetik irten edo etxera sartzeko, eta bakarrik, beharrezkoak diren gauza horiek egiteko, ezinbestekoak diren gauza horiek egiteko. Bueno, orain planak egiten ditugu, badakizue planak baditugula, ez beste Instagramen zuzeneko makina bat izaten ditugulako, eta gaur egunero bezala 7 feliniak edituko dira.